Bueno, gaurko honetan EH Bilduk azken gertakarien inguruan bere lehen balorazioa egin nahi du, baina bueno, ez gera geldituko bakarrik koiunturalki gertatzen ari diren gauzetaz, baizik eta bueno, aspaldidanik egiten ari garen irakurketa berretsi eta egungo irakurketa eguneratuko dugu, ez. Bueno, lehenik eta behin normala denez Jordi Cuixart eta Jordi Sánchezekin gure elkartasun osoa adierazi nahi dugu. Badakigu momentu latza pasatzen ari direla. Batzuk ongi ezautzen dugu Soto Erreal, eta badakigu momentu honetan ze pentsatzen eta nola egongo diren. Baina, bueno, horren gainetik badago herri bat, eta badago herri baten borondatea, eta guk helarazi nahi duguna da gure babesa eta gure elkartasuna. Bai beraiei, bai bere senidei, bai bere lagunei, eta bai herritar guztiei, Kataluniako herritar guztiei. Yes. Orduan, lehenik eta behin gu gaur hiru ideia plazaratu nahi ditugu, eta gero ekimen batzuk ere mai gainean jarriko ditugu, ez. Lehen ideia da, argi eta garbi esan behar da, aspaldidanik esaten ari garena gertatzen ari dela, hemen erregimenaren krisi sakon badago, krisi struktural badago, eta momentu honetan gertatzen ari dena da, erregimena salbatzeko eliten arteko itun bat egin dela, eta horren helburua bakarra dela, erregimena salbatzea. Eta paktu edo itun horretan, badaude enpresariak, badaude komunikabideak, badaude alderdi politikoak, alderdi popularra, alderdi sozialista eta Ciudadanos, eta beraz, hor badago muñidore bat horren frentean jarri dena dela erregea, eta erregeak momentu honetan lideratzen duena da bloke bat, enpresarioz osatuta, COE, PSOE, PP, Ciudadanos, komunikabideak, kontrarreforma planteatzen duen argi eta garbi. Eta beraz, involuzioaren aldeko apustu egin duena. Eta hori da, lehenik eta behin, helarazi nahi dugun erreflexioa. Momentu honetan, badago bloke bat, monarkia buru duena, nun dauden enpresariak, komunikabideak, Eliza Katolikoa, eta alderdi politikoak, kontrarreforma bat argi eta garbi planteatzen ari dena, eta involuzio demokratikoaren aldeko autu bat egin dutena. Hori da, daukan larritasun guztiarekin hori da gertatzen ari dena momentu honetan guk iragarri bezala. Bigarrenik, egotekotan kontrarreforma bat egongo da. Eta egotekotan konstituzioa modifikatuko da atzeruntz. Inork ezin dezake espero konstituzio hori modifikatuko dela nolabait ere askatasunak eta askatasun nazionalak sakontzeko. Ez, gertatuko da guztiz kontrakoa. Zerretik? Beraiek revisio bat egin dutelako, orain dela 40 urte gertatutakoaren inguruan. Eta revisioa ez da aurrera begiruntz, ez, revisioa da atzera begira. Eta beraz, beraiek orain badute nolabaiteko bi helburu argita garbi. Bata da, Kataluniaren prozesua, Kataluniako prozesua geldiaraztea, eta bigarrenik Katalunian bezala beste prozesurik ez egotea estatuan. Eta horretarako hartuko dituzte, hartu darreko neurri guztiak. Baina hori da, benetan, gertatzen ari dena. Eta gertatzen ari da momentu batean, nun gainera estatu horrek ez du eskaintza politikorik. Renunziatu du Espainiar batasuna defendatzera termino demokratikoetan. Renunziatu du. Eta ez hori bakarrik. Guk zoritxarrez ikusten dugu estatu operazio horretan Pedro Sánchez disziplinatu dutela erregimenaren zutabe izateko. Eta beraz, hor alderdi sozialistan badute arazo bat. Eta bigarrenik, unionismo kakotzen arteko demokratikoari nolabait ere margen guztiak kendu diote. Eta momentu honetan hori da gertatzen ari dena estatuan. Ta ze gelditzen zaie? Gelditzen zaie beldurra, gelditzen zaie koerzioa, gelditzen zaie audientzia nazionala, gelditzen zaie guardia zibila, gelditzen zaie kartzela. Eta hori da dagoen eskaintza bakarra momentu honetan mai gainea. Hirugarren ideia da nolabait ere badira batzuk pentsatzen dutenak hemen afera dela Katalunia eta Estatuaren artekoa, guk ez dugu hori pentsatzen. Guk ez dugu uste Katalunian gertatzen dena hemen efekturik ez duela edukiko. Hori esaten duna gezurretan ari da, eta guk beti esaten dugu gure herriari egia esan behar zaiola, eta beraz guk egiak esateko gatoz ona. Katalunian gertatzen diren ondorioak ez dira Katalunian gertatuko, geldituko. Hori argi eta garbi esan nahi dugu. Eta alde batetik, Kataluniak finean eta azken finean errepublika aldarrikatzen baldin badu eta errepublika independente bilakatzen baldin bada, estatu espainola da estatu bat ez dena viablea ekonomikoki. Eta nonbaitetik atera beharko dute dirua, eta berriro diogu, nonbaitetik atera beharko dute galtzen duten dirua. Eta gu badakigu nondik aterako duten parte bat.
Baina hori da estenatokia. Eta Katalunia geldiarazten baldin badute indarrez, norbait pentsatzen du hor geldituko direla. Guk entzuten dugunean orain, Albiol jauna, ero Casado jauna esaten, lege elektorala reformatu behar dela, edo alderdien legeari adibidez, egin dezaio kertuela beste motatako ekarpen bat esanez independentismoa bera ere ilegalizatu behar dela, norbait pentsatzen du hori bakarrik Kataluniari buruz hitz egiten ari direla. Ez daude Kataluniari buruz bakarrik hitz egiten ari. Daude kontrarreformaren norabidea argi eta argi planteatzen. Eta orduan, guk hori ikusita, guk bai ikusten dugu lehen aipatu bezala eta azken astetan aipatu bezala badaudela bi esparru jorratu beharrekoak. Bata da erantzunarena eta elkartasunarena. Eta guk uste dugu hori guztiz beharrezkoa dela. Baina esaten duguna da azken astetan guk komunikazioa mantendu izan dugu alderdi politiko, sindikatuekin eta barrarekin, eta guk uste dugu datozen ordu edo egunetan bilera bat egin behar dugula, nolabait ere Kataluniarekiko elkartasunez, eta Kataluniari nola baitere ba, mobilizazioaren bidez gure babesa erakutsiz. Eta guk uste dugu hori egin behar dela. Baina guk baita ere pentsatzen dugu hortik aparte eta erantzun puntualetik aparte, herri honetan, benetan egoerak duen larritasuna ikusita, herri honetan, benetan alderdi demokratiko, sindikatu, eragile sozialek, behar dugula herri honi esan gertatzen ari dena benetan. Zeren eta ikusten dugu hainbat ariketa ematen ari dela orain, nolabait ere, bueno, beste alde batetara begiratuz. Baina, eske atzo, demokratikoki politika egiten zuten bi pertsona kartzelatu dituzte. Eta orduan hori da egoera. Eta iragartzen dutena, ez da hobeagoa izango, txarragoa izango da. Orduan esaten duguna da, zer egin behar dugu euskaldunak honen aurrean. Baragile sozial, sindikal eta politikoa, behar dugu lehenik eta behin gure artean hitz egin, ez dakit mai baten inguruan bilateralki berdin zaigu, baina diagnostikoaren inguruan ados jarri beharko gera. Gutxienez. Eta ikusi zer dakagun aurrean. Eta zer dakagun aurrean ikusita zer egiten dugun. Eta guk uste dugu hori dela ezker independentistak gutxienez ardura historikoa mai gainean planteatuz eta bere ardura politikoagatik egin behar duna. Eta guk horretaz emango ditugu datozen orduak eta datozen egunak. Guk uste dugulako herri honetan ariketa serio bat egin behar dela parean daukaguna ongi aztertzeko, diagnostiko bat egiteko eta diagnostiko horren aurrean zer egin erabakitzeko. Eta hori da bigarrenik egingo duguna.